Txikia handia da liburu batean. Maitagarrien ipuin edo olerki batean, aurrek atxegin dituzte errepikapenak, leloak eta motibo unibertsalak. Aldi bakoitzean berriro ezagut daitezkelako, erregulartasuna ematen diote testuari. Horrela ordena ederra lortzen du munduak. Era berean, poema eta historietarako aurren joera munduko kaosera erregulartasuna ekartzeko duten premiatik sortzen da. Aurkartek, abesti, herrikoiek, jokoek, maitagarrien, kolerkiek, erritmoki antolaturiko existentzia forma hauek guztiek kaos handian beren presentzia egituratzen laguntzen diete aurrean. Handitasuna txikian errebelatzen da, eta hau aurren liburuetan modelatzen dugu. Hau liburuan mirarizko indar bat da. Txikiak bizitzeko duten kemena sustatzen du. Liburu batean hau txikia handia da beti. Instan berean ez helduarara iritsi ondoren bakarrik. Liburuan misterio bat da. Non bilatu gabeko zerbait edo norberaren eskuetatik harago dagoen zerbait aurki daitekeen. Liburu batek jakinduria eta kulturazko altxor kutsa bezala funtziona dezake helduentzat ere. Abriburu batek txikiaren handitasunarekiko begirune esan nahi du. Horrek, aldi bakoitzean berriro sortzen duen mundua esan nahi du, seriotasun posta barri eta ederra, eta hori gabe dena, arre literatura barne, lan utxara besterik ez da. Inez ez handelea. Gracias.